Hatz edatzaileen isometrikoak. Aulki batean eseriko gara, mahai baten aurrean. Esku irekia, mahai gainean bermatuz. Kontrako eskua hatzen gainean jarriko dugu. Eskuko hatzak altxatzen saiatuko gara, goiko eskuarekin eragozten dugun bitartean. Ariketa isometrikoa denez, hatzak ez dira mahaitik bereiziko. Uskurdurari 10 segundoz eutsiko diogu, denbora bereko atsedenarekin. 10 errepikapen egin arte.